Gara Berrizko Bertso Eskola, hemen ez gauzkide danok, baina, bueno, batzuk bai. Normalien 10 bat izeten gara, eta gaur batu garenak Irune, Olaia, Araitz, Eider, Leire eta Iruri. Eta aukeratu dugun bertsoaldia da Laia Martinen joan urteko Gipuzkoako txapelketako finaleko bakarkakue, pintaden ingurukue. Eta aukeratu dugu ustean jakulako perspektibatatik hartzen dauen gaize, zentretan dalako pertsonaian sentimenduen inguruen eta aurroa bere barne munduen berak zelan bizi daben egoera hori, eta uste dugu hori nahiko era originala dela. Azken aldian feminismoak badauka nahiko altavoz, ta ase gara bide horretan ez dit eta ospin tragoz. Nik gaurko drama ospatu nahi dut, tribuko kidekin ardoz. Jakintxu naiz hainbat datoz batzutan dut, nik hainbat poz, sarri betetzen naiz malkoz. Eta barkatu jendarte maite, ez bazaudete hain ados, nire iritzia emango baitut gero ta indar handiagoz. Nire iritzia emango baitut gero ta indar handiagoz.